Balsenekien Bizkaiko egoitzetako langileak itxialdi bat egiten ari garela Txuriko elizan lan baldintza hobeak exigitzeko. Egoera jasanezina da. Langile bakoitzeko egoiliar kopuru onargarria eskatzen dugu, zerbitzu eta baldintza duin baterako. Inork ezin du, zalantzan jarri zerbitzu publiko bat ematen dugula. Lan baldintzak kudeak eta publikoko zentroetan lan egiten duten langileekin parekatzea eskatzen dugu. Egoitzetako langileak borrokan. Funtsezkoak gara.